Pilotan Aimar Olaizola Olaetxearekin entrenatu da hogetan Bengoetxearen antzeko ezaugarriak dituen pilotaria baita. Goizuetarrak ez du aitzakiarik jarri lauterdiko finala atzeratu delako. Bere ustez, finalista biek merezi dutelako azken partiduari 100% ekitea. Lana gogotik egin behar izan du gaur goizean Aimar Olaizolak. Aurrean Mikel Olaetxea izan du, aurrelari gipuzkoarrari pilota bizi biltzea gustatzen zaio eta azkar bukatzea pare-parekoa duenean. Esparrin egokia beraz? Pilotari guztik sakatuta gero aire mila joten, eta oinatze joko egiten du nik bai, eta nik uste final aurretik baulako kontrario bat ongi etortzen dela. Ez Mikelek aire asko jokatzen du, oso ongi dominatzen du gainera, eta guztu. Aimar indartsu iritsiko da finalera. Sasoiko dago, gogotsu. Galdetu bestela gaur aurrean izan duen lagunari. Hau zaldi da ez, hau ez da nekatzen, geopelotain entramentutan gaina nik uste emateula erdi jolasen nahi dela, baina ikaragarri jogatzeu ez, da gero entramentu luzek eta gorrakin izan ditu ez. Nik uste oso puntu honen dagoela eta oso puntu honen nahiatuko ala final ez. Oinetzek eskatutako atzerapena ere ez da aitzakia izango. Aste bat 2 edo 3 finalak hainbeste merezi du. Pilotarintzak gore egunero etzela final batea iristen, eta nik uste gripe bat egatik molesti batzungatik finaletik kanpo getitzen nik uste ezinezkoa, baina geizki dola ez, eta nire uste bitza ongi doa atzatzea. Oinatzari da errekuperatzen. Bitartean, Aimarrek ez du denbora galtzeko asmorik. Entrenamentuek erakusten dute pilotariak zer eman dezakeen finalean.